Gaurko erreakzionatzen. Maider Zabalegi. Bueno, a ver, Maiderren atalan inguruan, ze esango dugun? Nik superrando pasa, non? Bai, eske Maider oberena, osea, idatzen nion momentutik hasiko ga, Maiderrekin. Gauza da, idatzen nion podcastea etortzeko eta noseke, ta nola erantzun dian, zuko dio hientzunak, azu ez? Maiderren ustez ez. Geo jarko izut, oberena, osea, egitan la mejor, kriston maja, osea, animoak ematen proiektuakin, gaineratoriko zela, superriliosenatu ezagitzen, oberena. Ta gero egunean bertan iraide? Bai, egunean bertan torri zene bai, irrifar batekin aurpegian, super alai, eta ginen hor erdillak, eta orduan izan zen, Bai, de repente se nos iluminó el cielo, nik uste. Osea, Maiderret esartu zen atetik bere energia guztiakin, eta guri gotxatu zegoen energia ona. Ta gero, a ber, atalan inguruan. Zer esan behar dugu? Jolasan zatian izan zen, ez? Ustut baiet. Ordutegia eta zaiza, ez? Bai, ordutegia. San berda zehose aldatu dela oain puntu. Hombre, como pa no cambiar, osea, jarri zeden bien artean firme, vamos. Bai, osea, zehose aldatu eta oain puntu altxiot iristentza bino alare, san berda, egon batean gelitu ginela, ta laurdenetan, ta hemengo pertsona hau, ta laurdenetan dutxa sartu zen. Izan zen egun puntual bat iraide. Gehienak. Bueno... Ez gongo handatuko. Atzo ez. Iganean zupina lehenago iritxe nintzen. Aldi beria, aizu bino. Larun bata, barkatu. Gaina, neon kotxian, eta idatzi zian, iraide, jateza etxetik. Bestela pixkat berandu xo atea. Karo, nire neon kotxian, eta orduan, pues, aprobetxatu nun eramakin juginen supermerkatu batea ez dugu zango izena. Pagarnos. Eta geho... Beste denda batea galtzerdiak eusi bergenitula eta hola. Bai, ta ja ega kriston txapa sartzen, ordun. Bai, Maiderretaz ez guezer san, pero Maider oberena, ta zuek ikusi atala. Gaurko erreakzionatzen... Ekaintei etxea. Bueno, ekainen atala, iraide. Pues egia esan, enun espero leizatea, bino oso ondo pasanon. Osa, enun espero... Ez dakit nola esplikatu. Igualen ekan ideia hoi bino, asko gustatu zean. Nik zozogo espero nun, sinceramente. Pero, osea, super pertsona ona, super jatorra, eta kriston programazo amantzgun nik uste. Jola, esan zatia oso nahi izan zen nik uste dut. Bai, nor naiz ni, increíble. Kriston momentazoak egon zien hor. Bai. Nik uste, eta barkatu Zilibito Records, Zilibito osotik gonbidatu algenun pertsona berena zela ekain. A ber, besteak etxugu izautzen. Ea, pero... Ekainek badaga xarma berezi bat. Ez? Bai. Gaina, san behar dugu. Azako pasagiten igual. Erdigaixo zonekain, eta eskerrik asko naizta erdigaixoan etortzegatik. Ta, atala bukaruta gero zetxa pasartu genion. Ja, eske hau behaiek, pues bueno, a ver, suposatuko zutela, bino, karo, atalak ta geho, pues igual rato galgetzen ginen hitzeiten, da hola kamaratzian, da bidena, eta karo, pues gaixua zon horre erdillare. Bai, osea, zon, zian eserita hola, ez dut gehiago, guk hitzeiten jarraitu genuen, hitzein, eta gauza galdetu, eta no seke, eta hoi, eta jasena genien plan, altzu joan, libre ez daude, gaixoak, osea, korrika ez, pero en plan, nik uste presa zekala zerbait. Bai, guk uste, gaina, uste gu presa zekala, eta berta, eta gelitu ginen gu horta, ostras, igual presa zekan. Azkeneko grabaketa izan zen, igandekoa, oez? Bai, uste dut baietz. Claro, bai. Guk denboa libre asko genuen, porrogeze. Bueno, ezkidena jaso bergenon. Ja, ez bino, igandean karo, azkena izan zen. Igual bai. Azkenekoa izan zen. Bai, oi edo gotzon, edagitzein izan zen azkena. Ez? Gotzon larun bata? Bueno, hau ja ez da reakzionatzen, aurrengo bideoatek gauteko dugu hau. Ekain, ze gehiago behataz bere inguruan? Pues, oso majua. Abesti berriatea du. Hoi da, entzun dena. Entzun, Astore biesekin baimenengatik. Hoi da. Ta bukatu dugula gaurko erreakzionatzen.
beti bezala ikaino berena, zuek ikusi atala, zeia pixka luzatu ga. Aitxo! Gaurko erreakzionatzen. Mirari Martiarena. Iraola. Mirari inguruan, Ui! Riguroso directo. Lehenengo atala izan zen grabatu genuna. Orduan gu ez ginen oso sinkronizatuak, gaina goizan oso goizen. Bukatu genuen atala, eta esan genuen, ai ama, denak hola iten batxugu. Gaizki guaz. Osa, gaizki guaz, bino gaizki, osa, Pero, bino. a ber, pero gero nik atala editatu nunian, eta ikusi dut mirarin zatin bat, mirari kriston faktoak soltatzen ju, eta gu ez gaudean gaizki. Bai, igual egia dela, zuk igual ni bino gitziten zenula, bueno, igual Asko. podcast guztian zehar bino Erra botara batxe, oza, vamos, con cuchillo. ez bino, bai egia dela igual da, gure partetik okerrena gauden atala. Bai. Bino, nik asko eskertzot mirari izana atal hortakoa, ze igual beha sektorekoa izan da, ondo esana. Sektorekoa, bai. Bueno, gu ez dakigu sektorekoa gan, pero bea bai. Bueno, mundu txokoa, bueno, Bai. ez dakit. Mundu Zu bai. De la farándula. Bai, bueno, nik eskertu nun beha izatia, eta igual ez Bai. beste norbaito, ez dakit. Asko, osea, iten genien galdera bat, eta behakarrek luzatzen zen, eta orduan guri oio sondo torri seguntzen puntu batean jan, ez zon konversazio gehiago. Gero nik uste hobetu, osea, nik uste atalak bai, ez dozte guk grabatu genitun ordenian, bino nik uste ikusten bat juzula bakizu, más o menos zen grabatu zen lehenago eta zein berandugo. Igual ja segun zen lehenago berandu ez, bino behintzat uste dut lehenengoa grabatu zena posible dela errez identifikatu. Por lo que sea. Bino, bueno, mirarik faktoak, oi hartzuarra klasista gala, gero, nahiko, bueno, birala ez guzango, bino, nahiko zabaldu zen bere reelsa Instagramen eta sare sozialetan, bi gizon, kultura, osea, monologoak iten kultura zela, eta bi emakume feminismoa, faktu, eta... Eta gero bai pixkat reflexionatzekoa emakumeak lan gehien dazkaten hilabetiak zein dien, eta zertik kontratatzen juzten. Hoi da, askotan ez dela hain martxoa, hain politia dena, eta... Hoi, hasi que azkean miraren atala nahi pia gustatzen hau. Bai, ezberdina izan zen, guk hasieran genuen nik uste dut beste ideia bat, binon geho, igual, kanpotikan ikusita grabatuta geho, ezberdin gelditu zen, bino alare oso guai gelditu zen. Bai. Eta bideo getu egu beste egun askoz formalago. Ordon, beti bezala, mirario berena. Ah, bai, mirario benena. Ta zuek ikusi atalak. Gaurko erreakzionatzen, Oian Aristizabal. bueno, zesan oianetaz. Ze esan, ze atal, ze parre, ze dena. Gaina kontuan euki berda, larun batean grabatu zen oianena, eta grabatu zen azkenekoa izan zen. Eta azkeneko grabatzen ditugunak, egia da, nola, geho, pues igual, digamos que, bueno, gauza jaso berdia eta jurin berdugu, bine ez doin besteko prisa juteko. Orduan, bueno, bukatu genunean atala, horre onginen berekin hitzeiten. Igual ordu bete, horratea zen. Ahí salió el verdadero podcast. Ze ondo pasan. Ez grabatua, pero grabatu egongo balitz. Como lo monetizaríamos incluso. Ja, hoi kotizatu izango zen. Kotizatu, ondo esan ado. Ez Bai, que ezakiz nola din kontzeptuak. Bueno, en fin, kontzeptuak, bai. Bueno, eta ze gehiago, a ber, atalan inguruan igual, zertaz, es que nian agoten, zertaz hitz egin genuen oianen atalian. La vozetaz, nola zigun pixkat sistema, Guk ulertu genuen, zer ez genegin? jolasa red flagana, Red Flagan jolasa, oi oso nahi izan zen, bai, bueno, eskena, egia esan asko goatzen, bai. Ez, nik uste, osea, nire nagotzen zehazki hitz ez hitz ze esan genuen,
En plan, no? Ez dakit, nigo atzenaz pixkat bastante gauza igualak egin erasenta gaten da momentu bat oianek esaten duna. Bueno, nigo eta dino, kopiatu inot. Ah, bai, ez, porque nik sanun, eske neriak denak mierda bat dia, no sé qué, eta esatzen, bueno, nik bai kopiatu jo, eta esike lasai. Increíble. Nik uste atal disten dituena edo, denak lasaena gaudena, eta como, oian nadela. Bai, parrare bai basko ingenun, gure bai oso guztu gaun ginen. Eta gaina gio, nahi uzan, bukatu genunean, karo, jan ja juntzen, ze azkeneko izan zen gu jaso genuen, bueno, jaso bergenitun gauzak, eta juten hasi ginenean, jetxu ginen udaletxetikan, eta zehazon, Castron ikusi genula. Castron zon? Bai, berezak izan, egun igualean, urrengo, ez, egun igualean, lagun batekin hola gelditu da zela, eta Castron zoden zehose hartzen, eta gor pasa ginen, eta kriston grazia entzean. Beha horrela saludatzen guri. Osa, bale. Ja, nahi hain betiten hau kaso super majo, eta gotzoneke bai, super jatorra. Eske nik ez dut inorra aurkitzen kaletikan. Nik bai, nik uste bestiak, osea, maiderrekai ez lehenagore kaso ingozian gurasue kintaola, ez ait, beste batzuk bai. Bueno, nire bai esan berdut, karo, eske orokorrean beta horreko gabe, juten azkaletikan, ordu neut inorri ikusten. Eta inorrekai jo ikusten, invisiblia. Faktou. Barkatu zan edo norbaitek kaletik ikusten baldin manau, ez dutela kasoi nahi da, ez dutela kusten, egitan ez dut kusten. Osa, eakitzen zan. Bale? Ordon, bete ez dela, oian oberena, eta zuek iraide? Na, zuek. Ikusia eta lak iraide. Eske, kostaitena prozesatzea, bale? Ordon, oian oberena, eta zuek, ikusia eta lak? Inkaso. Gaurko erreakzionatzen? Anegar mendia. Anegar. Bueno, anen inguruan, resagakin etorri zen, importante. Zukera batzen egin? Bai. Lehenagoko broma? Oida, eske goizean ginen espota grabatzen egon ginen goizean. Ze maravilloso getu zegoen. Ta manisei okurritu zion ideia brillante bat, bino, kriston brillante, hola, iluminazioa torri zion zerutikan. Ta ginen hor espota grabatzen, ta derrepente, iteu, ta, esate digu, anekarrek ezin dut horri, zan nago bertan ez dela torko. Ezin du etorri. Eta nola zen, xantzen nola, justo korrika bukatzen zen grabatu genunean, orduan ezakizen Bilboa, ezakit nola xantzen iko minio. Bilboa jungo zela esan zuen? Me suena, eske ez da. Ta sinistu, baya mozolas. Ez, eta gainea, eske, hartu zuen telefonua, erakutsi zuen, hola, WhatsAppa. Insta. Insta, bale, barkatu, Insta. Ta, inorrek, ez genuen irakurri, binola, telefonoa zatuzun guk sinisten genuen, ta, eske, gauza anek bializiala mezu bat galdetzen abertzen bideo podcasta o audioa bakarrik, pues elegantego etortzeko. Ta, pues mezoi erakutsi nien. Hauetu bien, nipa, ez izan, gombiatu gabe getuga, zeiteugu, eta go, bueno, santzigun broma zela. Incluso behaukerak pentsatzen hase ginen. Nik san izuen, porque nahi aburan nekan. Pues ni nagoatzen hortaz. Vale. Pero, bueno, gero, atalian, maia, bialuzatu gazkeza, ez reakzionatzen. Atalan inguruan, zesango dugu. Ne oso guztua honitzen. Goazen irabazi arte, tienes que dar alguna explicación? Explikazioaren bat? Saber, nahi iruditzen hau, goazenek asako temporada dazka. Ta iruditzen hau, nahiko errepikakorrak aidila izaten temporadak, eta orduan pues, galdetu nun, aber posilezun izan, irabazi arte, guazenen, pues, ezagit, guazen ordezkatuko duen, zea edo. Iraidek esan zuen podcastian, irabazi arteko guazenei lekuak endo jola. Ta negar... Lekuak endo jola, esan nun, pues, guazen pixkat malda bera, juntzela. Vale. Eta anegar etzen busti, oso ondo ina, porque, luego... Eta esan zgon, ez genula gonbidatuko Julen Castillo, ez? Esan zgon, Julen Castillo zute gonbidatuko, ez? Iraide, ze iritzi urren urteako? Nik ez dagat guazen kontra ez errez. Bueno, ezagit, igual, derrende funatu iteizute, betik. Aldu izan, eski batzutan soltatzen jut komentaio batzuk. Bea bere buruai, bueno, oza...
Pues ez dakit. Bueno, ez dela atala maravilloso juntzela. Bai. Etzen no arituan egresagazekala. Ez, de hecho, ondo kusten da. Bai. Bai. Eta zegi eta zitzen genuen. Anekdotak! Iraide! Hor zen gezurra eta egia. Aiba, egia, ala. Nere momento estrella tabernako anekdota kontatzen. Ja. Nere praktiketako jefiako ikusten. Neriak nahiko surrealistak dira. Oso, getu zinela Italian, hola poste bat heldua. Hoi instako kortean bakizu. Zu, hola iten. Eta hola gelitu zinela. Pues ezakite. Iraidek ez daka podcasteko Instagrama ikusia. Zuek zein bertzute! Ikusi! Ikusi atala. Ez izan iraide bezala? Oida, bueno, ez. A ber, Oida. eske, nik usten jut gauzak bine, eske, geho memori txarrak eta aztuten azki, bale? Bale, ja 4 minutu aguz. Ez gu ez reakzionatu. Beti ez dela, aneo berena, ta zuek? Ikusi atala. Goatu da! Gaurko erreakzionatzen. Gotzon retegi, autobus magikoa! Zesan atalontaz. Iraidei ilusio berezia iten zion. Nik uste dut ilusio iguala iten zigula, ez? Osa, berezia, ezagit. Bai, egia justu ugaletxegon kontzorta da gero, bea ilusio eretzugula. Pero iraide espreski pesada zon konbidatu honekin. Zeba, ez. Bueno, pixkat, ez esango dugu gotzanen inguruan. Pues agit, a ber, eske ni autobus magikoan fananaz, orduan. Bai. Bueno, a ber, Euskal Herri osoa bezala, pero bueno. Gotzentza lan de etxeko parginetik ateatzen ean. Gube atazitze egiten nahi. Eske, anekdotatxoak hau. Ze, nahiko reciente son grabatu genuen zea hoi. Ta, orduan eginen komentatzen, ta, bueno, komentatu genikun pixkata tal guztiak, ta goiritsi ginen, pues, gotzonen Natalia. Ta, justo eginen hortaz hitz egiten, ta, nera maitxo egiten nahi ginen, Bai. hor landetxeko hortan. Ta, de repente, parkiletik atezet. Gotzon, furgoetarola. Ta gube atazitze egiten. Ez zero lan hauenaz, Bai, osea, oso ondo, kriston grazia, osea, grazia entzigun momentuak, ez genuen espero. Super jatorra, beti tenauka sokaletik. Osea, podcasta gratu genendek egunerok usteut. Eske nik etinork uste, nik ezagit Esketzai hartzengoa. Ez, osea, de hecho, Oi mirarik santzizun, Ah, ja, minoi errentea. Que risas. osea, ni hoi hartzen atortzen az, bino ez dakize atortzen azen ordutan ez dut inor aurkitzen sekula. Ja. Lastima, zengo dugu. Bueno, bestela, atala nola juntzen, superinteresgarri. Anekdota. Anekdota oso nahi izan zen, bai. Ikusi gotzoen atal osa, ze merezu. Luzienan ikuste hoi dela, pero eske, osea, anekdotak merezu, pero pila bate. Esklusiba mantzigun. Esklusiba. Eske gaina, goatzen az esklusiban momentuan, osea, lotuzula anekdotakin, ordu ni, osea, ginen alo, anekdota entzuten, ni Bai. derrepente iretzen az, empanatu arpegiakin hola, enazai ezer ulertzen, ta, Bai. oida, Ta nik zaun derbende, hau esklusiba da. Ta santzun, bueno, bai, ez dut inoiz esan, kriston bombazua, eta zuen podcast mierdoluan esan dut. Ez dugu esango zein den esklusiba, ikusi atala osua, porque bukaerando ez aurreatu, ikusi atal osua. oida, bai. Ta gaurko bideoko dugu motzago ez 4 minuta iristeko, ordun gotzon maravillosoa, eta zuek, Ikusi atala. ue! Bueno, ez dugula ezer san YouTubeko jendeantzat. Bueno, hau bukaeratxo bat ingo dugu eta pixkat guk itzen dugu, ez, borratu, kendu. Ez dut kenduko iraide, hau gelditu ingo da en blanco y negro. Ez dugu ezer kenduko naturalidad dena aurretik. Ordon YouTubeen ez dugu ezer san, eta igo dugu igandian dena batea bloke osua. Ordun, ze pasatzen da, pues igual YouTubeko jendeak bukaerat merezi dula, ez? Gure egitazko fanak, orzaetenak, sutxuak. Ez que, grabatu genuen azkeneko tal bat, hoi ezin zen publikatu, ze, oza, ez du... Mino izan genuen, ta Jesukristok lagundu segunta dena. Oida, eta horratik anindugu hauzek, pues final, oza, bukaera bat merezi zutelako. Final? Finala, bai, finala, ez. Wow. Ordu noi. Erderakadak. Kendu erderakadak iztegitik. Ja, bai, gu sartzen jogu erdarakada gehienak. Ni lehenengoa. Ordun, bueno, pues podcasta bukaera, pues, oantxe bertan.
Ez dakit entzuten nahiko dien, o ez dakit sartukoen audioa minio, eske dode hor Belarra mozten. desbrozatzen nahi eta Jesukriston soinu zarra idiatetzen. Gauza, ez dut esango, hau bai moztuko. Bueno, bai. Hoi en blanco y negro jarko zure bai. Okusten blanco y negro, oso ondo, Ba. zuri beltzean. Zuri beltzean. Bueno, ordun, bueno, gero esango. Ordu noi, eskerrik asko podcast aurrea teatzen lagundu diguzuen guztiei. Ta giore bai, ezaztu gutaz, ze gauzatxuak emango diare bai. Ja prestatzen ega gauzak. Laister, hilabete. Ilabete? Ilabete. Ez que ja gaizkido kalkulatu, ordu ja ez balio, pero berez hilabete zen. Uztaiak 5, hilabete, bueno, bakoitzak eta bere konklusioak. Ta, hoixen, eskerrik asko aurten pues, apoiatu, Bai. bueno, bai. Osa, gure podcasta ikusi zuten nahi, Gonbidatuei, obviamente. Zuei denei, hor ikusten eoteagatik, bideon eguketu lau bisita. Tago, eskerrik asko denei gure fanak! eskerrik asko familia, eskerrik asko, zen gehiago. Laguna, kuadrilla... Nere kuadriako hai, ikusi atalak, zetxuzte atal guztiak ikusi, oza, igual bat Amenaza. ikusiute. Batzuk bat bino gehiote, igual bi oiru tal falta izkiote bino ikusi atalak, ne kuadriakoak. Mesedez iraiden kuadrilla ikusi atalak. Nire kuadriak, nire guzti ikusi jula, eta ikusi etxunak, etxukusko. Batematek nik uste Hau da, amenaza zuzena gure kuadriai, ikusi. gure kuadriai. Horizontala ez, vertikala den bideoa bialeko dugu gure kuadriago taldea, bale? Vale, oso ondo. Ondo. Ordu noi, eskerrik asko gomendatzai guztiei, orgasmori, kabitxori, irratillai, udalai, bueno, udala, bai. Denagatik. Oia, udalak grabatzeko tokia utzi zigun. Ez. Orgasmok eskatutako Oia. toki jautzi zigun, porque publikoa. Osa, Oia. bueno, ez zitzujun horrea merendola ditea, pero... Ta jarri genuen, jartzen genuen zean, pues, udalean grabatu genulako, eta ez genekigulako jarrio ez dago, pues... Eta eskerrik asko aintzane. Egia. Ez que santzean gaixo alotxatu azontze, bere ingureko jendeak zainten zion, en plan, izuzatxa! Igual akatu itegu, oain santzulako, hemen. Sentitzeugu aintzane, ez okei, famosaza. Aintzane da, espoteko testua, o entzutun zuten hitzak grabatu zigun, bueno, ahotsa jarri zigun pertsona. Ahotxelaria. Ahotxilari esatea? Ez. Ah, vale. Ta gure euskerako irakaslia izan zen, tago tutoria. Bere lehenengo tutorealdia, niri negarrez utzi zian, emozionatuta. Osea, en plan, azkeneko gunean asisten, eske nire lehenengo tutoretzako gela izan da zen, eske Madalena bat ez lakutzen zarta zireide. Paikuatzen az. Ke mal, osea, klasean negarrez, Eta kanpoan bai. bai, eske ez zinula gel, osea, negarra destendido, osea, destendido, esatea, o distendido. Ez dakit, nik ez dakit hortaz. Eta geore bai, eskatu genion... Ez dakigu castellano. Komentatu genion hau, kuestazio egunean. Osa, ginela, bai, lehenengo aldiz komentatu genion kuestazioan, ginela hor kontzejupian, zean, Ah, bale, erromeian. bai. Bai, eta? Ta hor komentatu genion, eta hortik santzigun baietz, ez? Lehenengo momentutik, porque aintzane berena. Oida, ados noz. Bueno, pues, aintzanen erreakzionatzen bat intageo, bukaera emango jogu gure podcastai, gotu irratian oraindik entzun posible zutela gure super saioa, kanpaiak aidi entzuten, ja ez? Eta, hoxe, urrengo, guri berri izango zute aurreago. Ilabete, eta bere zuztaiak bostia mukatu ertzen, orduan, ilabete, baitu zer don hortik. Espero asko gustatu izana, eta hoxen. Eta hor jarraitzea. Gora pantaiak euskaraz! Eske berez, azkeneko tala bukatzen zen. Nola bukatzen zen iraide? Enagoatzen. Agur, xuberoa. Buka... Jendia doit sartzeko itxoiten, Basartzea? Haltu desartu. Azkeneko tala berez bukatu bergenun agur xuberoa besten nire irrintzi batekin, eta ni esaten, gora gure podcasta, gora pantaiak euskeraz, eta gora ezagitze. Iritziak? A ber, ideia ona, ze, minio, gure superra bestia sartu ber genion, Jesus! autotunea sako, oza, maximo jarri berko genion.
Eta azkeneko atala izela inbiablea. Noizbait, ateako dugu podcastan artxibo bezala. Bai, Ez. nik ezakite. Editatu gabe da, de hecho. Ez que ez du merezi editatziak. Bueno, nahi bukaera, mango dugu, porque getu zen bidea, Lucia, ikusi Ikusi du... kulpa izan da bukaerakoa. Bai, ikusi dunak ongi, ez dunak ikusi, muixu bat. Guazen goazabetitea, aderzen bat jendek itegun kaso, honien iritsi zaztenak, utzi iruzkinetan, zer? Zuaitz bat, jakeri izmendienen gauden, zuaitz bat utzi iruzkinetan. Abertzen bat jendek ikuste egun bukaera araño. Inkaso, mesedez, egitan. Eta gure bideoak bai aldea iruzkin du, bakizute. Eske, Instagram Bakizute! Instagram eta dena like maten jo jendia, bine ez zer iruzkintzen, eta guaido iruzkintzare bai. Osea, guaido guk ikustia gauzak. Orduan, bira, bideo hontan zuaitzak komentatzen juzuten guztien artian, zozketa bat ingo dugu, gure poltsikotik. Bai, iraide. Bai. Pobre noz. Iningo dugu, ez dakigu noiz, milionariak ezatean, bale? Zozketa bat ingo dugu. Aunque sea, pues yo que sé, pues, podcasteko gonbidatu izatea, ez. Osto bat. Zerraiten zozketa ingo dugu, bale? Orduan, iruzkin du. Hontan, ona izuten podcasteko saiotan, zuaitz bat. Ez dut jakin nahi. No callamos. Orduan, bukaera emango jogunei, eskerrik asko, hontan lagundu ikusten guztiek, gora pandaiak euskeraz, eta gora gure podcasta, muixuz. Aio. Aio!